Abendualdiko lehenengo domeka. Aurtengo abendualdia evangelio berezi bategaz sortzen da. Eta ikusten dugu nolakoa izan behar den gure bizitza, jentea larritute dago, eta evangelioko ni buruz berba egiten du. Dana da gankorra. Ezer ez da segurua. Gure bizitzaren prekarietatea gertaera objektiboa da. Baina jaunak iragartzen dau gertaera nahasgarriak askapen garaia dela. Kristina bizitza, distipulen bizitza bada. Eta ikasle batek ikasi egiten dau, definizioz. Horrek esan gure dau beti pres egotea, ikasteko, deskuritzeko eta itxaroteko maizua irakasten ari jakuna. Zer da ulertzen ez dodan zehozer, ez da estakuru bat nilarritzeko, hasteko zehozer baizik. Eta hortik ni adatzen usteko. Batzuek larritu beharrean burua altzatzen dabe. Datorrena, behatzeko eta bere aloartzen ez diran gauzetan eskutatu dagoena bilatzeko. Zelan saiestu daikegu gertaeran sekretuari igez egitean ustea. Nok bermatzen duzku ez garala gainera jausten jakusan gauzen harrapakin bihurtzuko. Eurak esaten duzku, tentegon behar dugula burua, altzeu. Kinu simbolikoa da, pertsona baten barne egoera bere jarreratik ondoriozta daiteke. Gerozek altzateko eskatzen dutzu. Bere burua makurtzen dutzuen pentsamentu junak astintzeko. Burua abailtzeko, gizakiak bere jarrera tente eta bizkarra zuzenagaz. Grabedadearen indarra gainditzen dau eta bere buruari aukera emoten dutzu, zeru mugari arrotasunez begiratzeko, urrutira begiratuz. Larritasuna da irakasle ona historia ulertzeko. Garrantzitsua da burua altzatea, etzipena iztintzea eta datorren grazirako prestatzea. Jesus be bihotz kargau bat zaindu behar dugula dino. Zer oztopatzen dau bihotza? Zer mantzotzen eta eragosten dau bizitzak egiteaten eskutean daudan ongian sartzea. Bihotz bat, beruneskoa eta geldoa da estimuloa positiboei erantzuteko dino jaunak. Bizitzaren disipazio orditasun eta kezkaitik. Zagutzea darra dana, alperri galtzea da. Ondasuna sakabanatzea dakar eta bigarren maiako gaitik aldatzea. Merezi da horrelako galderak egitea. Zer dago nire bizitzan usatu behar ez dodana. Arriskoa jarri behar ez dana. Oskortiri ez da alkohol kontu bat bakarriko, aizik eta menpekoa bihurtzen dan eta sarritan. Zentsumenak estimulatzen dauzan guztiaren kontu bat. Erosotasunera, harinketara, alperritako bitxikerietara, zentzunibako mezu hitzetara, sari ergeletara eta gauza larrei egitera oitzea. Inon egon barik zentikor bihurtu arte. Ez da harritzekoa gero bizitzako galdera serionei aurre egiteko gai ez izatea. Munduaren, estresaren eta bere eratorrearen ekezka gauza diskordanteen baso baten galtzea da. Inori jarraituari gauza bat beharrezkoa da. Dino Jesusek beste leku batean, eta hori da, hartzen baduzu inok ezingo dutzu bendo. Bedaeri adituek ari bidaitzen dabe. Ez ezagun bat iristen danien, abietako pres badaoz. Ez da maiera bat, hasiera bat da. Bizitzaz da kentzen, eraldatzen, baizik. Jainko algustiuna, emoi guzu zure fedonoi abendualdi astean, ugana datorren Kristoren bidera egintza honez beterik urteteko gogoa. Azken egunean bere aintzaz ezortzean, haren eskumaldean jarrik zeruko erreinuan lortu daigun. Abendualdi honetako lehenengo toitza, danok gagozela ditut bide bat egiteko. Bide baten hasieran gagoz. Baina, geuk, pausoak emon behar dago, jaungoikoari gunaganako fedea biztu daigula. Danok dituta gagozan abendualdi bide hau egitea izateko. Bide horrek erantzun aktiboa dauka. Hau da, gure lan onakaz batera egotea. Jaungoikoaren deiari maitasun jarreaz erantzituko gai izatea. Maitatuak bagara, maitatzeko kapaz izan behar gara. Hau da gure deia batez be abendualdi honetan. Onartu jauna, zer esku zabaletik hartuta dakartzu guzan doaiak. Egizu ogiar da honekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zure erospenaren betiko sari izan dakigula. Oparien gaineko toitzean ogia tardaba aurkezten doguz. Jangoikoaren gandik jasotako kreazioaren frutuak, analogia ederra da. Datorren Kristoren erredentzioa, aitak emoten duzkula erakusten duzkula.
Eukaristiak bizitza honetan Kristok etorkizunerako erakusten duzkuna. Erakusten dugu. Orain, haragitzea, bizitza, pasioa, heriotza eta berpizkundea begiesten dugu zanak, errealidade utzean emoten duzkuz. Bera behin apalik etorri zan gizon egina. Betidaniko zure asmoa betetzera. Eta guri, zerurako bidea zabaltzera. Barriz etorriko da aintzaz beterik. Orduan, guri bete-betean emotera orain fedez itxaroten dugun zaria. Abendualdiko lehenengo prefazioa. Prefazionek Kristok egin eban eta egingo dauan bidea erakusten duzku. Abendualdi santu honetan, prefazionek berrezpenorako deia edegitzen duzku. Ingurunea Kriston haragitza da gure haragian. Jangukoaren salbazio planen betetasuna daroan gutakorentzat. Bakotzarentzat salbazio plan hau garaien amaierako maieste etorbidea eri dagokio. Gutako bakotza janguikoaren erreinuaren esanai bete-betean ikusi ahal izango dauanean. Eta aldi berean, orain aur ikusten duguna. Janguikoaren erreinu ikusiko dugu bere esotasunean. Horregatik bete-betean eta jan bizitzera deitua gagoz. Aita Frantzisko zitxaropeneak erromesak dinoen lez. Janguikoaren maitasunaz eta errokiaz fiaturik bizitza da. Kristo dakarkigun bizitza mezu hau mundura eroan ahal izateko. Honegin deigula jauna, orain ospatu dugun sakramentu honek, eta egizu mundu honetako gauza igezkorren artean erromez gabiltzanok, zero kondasunak maitatu deiguzala, eta horretan jarri daigula gure bihotza. Lehen domeka honetako ikusten dugu, Eukaristia amaitzan bidea, gure bidea nolakoa dan, eta gure bidea frutuak emon behar dagoala. Zergatik, hemen eta orain ikaste erakusten duzkun ospakizuna sakramentu honek zero kondasunen balio izugarriago kitzera da. Eta aldi berean, gure bihotza haietan jartzera eroan gaizala. Eukaristia osoan ikusten dugu, datorren erreinuko dei hori. Eta zelan prestatu behar dugun. Abendu hau, bihotza nagusiengan jarrita. Eta begirada bizia emotera datorrengan. Hauze da gure deia, hauze da abendu aldi honetan, prestatu behar dugun ibilbidea.